Gaurko solasaldi honen helburua da Gipuzkoako Foru Aldundiaren bai berdintasun zuzendaritzatiken eta bai ogasuneko departamentutiken egin den elkarlana edo zea legislatura honetan egin den elkarlana aurkeztu edo zein izan da gure ikuspuntua aurkeztu, ez? Gure politika publikoak diseinatzerako garaian, ez? Horretarako Itziar Mier daukagu, zerga politikako zuzendaria. Bai, mi esker Itziar. Azalduko iguzu pixka bat, zergatik da fiskalitatea eraldaketarako tresna garrantzitsu bat? Zerga politikak ahalbidetzen ditu baliabideak sektore publikorako. Orduan, zerga politika hori, segun nola diseinatzen den, ba, emaitza batzuk edo besteak izan ditzake. Guk helburua dugun zerga politikak dago oinarrituta ekitatean eta progresibitatean. Hau da, gehien duenak, gehiago ekarpen handiagoa egin dezala baliabideak sektore publikoari ahalbideratzeko. Baina kontutan hartu behar da sektore ahulenak, zaurgarrienak, tartean emakumeak, esan dezun bezala, ba, pobreziaren eragina handiena dutelako, edo errenta baxuena dituztelako, ba, sektore ahul horiek denak benefiziatuak ateratzen dira olako sistema progresibilitatean oinarritutako sistema batengatik, ezta? Eta bueno, egia da, ba, azken urtetan, ez, mundu mailan eta Europa mailan, ba, politika neoliberalak nagusitu diala eta bueno, politika horien arabera, ba, eredu bakar bat saltzen digute dela posible, eredu fiskal bat, eredu ekonomiko bakar bat, ba, zuk esan duzu bezala, ba, merkatuan oinarrituta eta eredu horretan zergak gero eta leku gutxiago daukate, ezta? Foru gobernuan sartu ginenetik, ba, gure helburuetako bat lehenengoa izan zen zerga erreforma bat abiatzea, eta gaina azkar abiatzea, Horregatik, ba, sartuta hilabete pare batera lehenengo urratsak eman genituen eta aurkeztu genituen ekitatea berreskuratzeko foru arau proiektuak, ez? Errenta zergan batez ere. Lehen nolabait progresibitatea mugatuta zeon 45% arte eta guk eman genuen 49% arte. Eta hortaz aparte oso neurri garrantzitsuak izan zian, ba, kapital errentetan, ba, hauen tributazioa igotzea. Eta horri lotuta hirugarren multzo bat izango litzake elusiorako zeuden tresna batzuk edo kenkari batzuk gehiegi erabiltzen zianak hoiek mugatzea, Beste neurri batzuk hartu dira legealdi osoan iruzurraren kontra. Iruzurraren kontra aritzea guretzako funtsezkoa da, izan ere, ba, fiskalitateari eta zergei, ba, nahi badiogu legitimitate bat eman, denak ordaindu behar dute, pertsona guztiek ordaindu behar dute, bakoitzari dagokion neurrian, ezta? Eta hor detektatu genituen gauz garrantzitsuak, arazo garrantzitsuak. Ezer ordaintzen zuten SPE edo Sociedad de Promoción de Empresas izaneko gune oso ilunak, eta hauek ingenitun erregimen horiek ezabatu eta inspekzionatu. Eta bueno, beste neurri bat aipatzearren da aberastasuna eta fortuna handien gaineko zerga, ezta? Aberastasunaren tributazioa izan da astuta egondan eremu bat, Zergatik, ba, esan bezalako, ba, eredu bakar bat imperantea zegoen eredu neoliberal horrek, ba, aberatzenen alde egiten du eta aberatzenek gehiago gorrotatzen duten zergak dira, ba, aberastasunari beraiei zuzenean eragiten dioten zerga horiek, ezta? Eta orduan lortu genuen, ba, nolabait zerga progresiboa bat izatea eta lortu genitun errekurtso gehiago, Hau da, ez bakarrik birbanatzaileagoa izatea, baizik eta emaitza hobeagoekin, hau da, baliabide gehiagoekin, ba, nolabait, ba, politika publikoak bermatzen eta jarraitzea. Hau bat dator guztiz berdintasunaren planean, bigarren planean jasotzen den helburuarekin, ba, ekonomiaren bizitzaren iraunkortasunari begira, ezta?